Jone Uria eta Amets Arzaiuz, neba arrebak zarete. Zuen ama alarguna ikusi duzue gaur, zuen adin bertzuko bati besotik helduta. Zu Jone, izugarri postu zara, Amets ordea ez. Zelako bikote fina, printzea eta erregina, amarentzako gazte hori da, gaur printze urdina, lehenago dena zen mina, ez zait inporta adina, edo ez behintzat gure amaren zoriona adina, edo ez behintzat gure amaren zoriona adina. Ibili zen malkotan blai, ziaboga txiki baten zai, buelta hartu du ikusi dut ta, nienago lasai, garenez arreba anai, Jone duda bat daukat ai. Maite du edo gure amak ez du bakarrik egon nahi. Maite du edo gure amak ez du bakarrik egon nahi. Naizta ez duen senarrik, ez izan hain susmo txarrik, nire iritziz amak ez baitu inoren beharrik, berak badauka indarrik, nauzu harritu samarrik, lehenago ere gurekin inoiz ez da egon bakarrik, lehenago ere gurekin inoiz ez da egon bakarrik. Ze duda eta ze gudu, Jone enago seguru, ama etxean bakarrik sarri, utzi izan dugu, bere bide edo mundu, berriak zentzua nundu. Ez taba izango ez diogula nahikoa lagundu, ez taba izango ez diogula nahikoa lagundu. Gure laguntza katea, itxi aldugu atea, nire ustetan hori ez dugu amaren kaltea, ai eneneba maitea, onartu eta bakea. Ez alduzu nahi gure umeek aitona izatea, ez alduzu nahi gure umeek aitona izatea. Arrazoia kompletoa, baina ez da hain petoa, nik erantzun bat badaukat nere, kezken artekoa,
gure aurra etxekoa, ta geure babesekoa. Nola esplikatu aitona dela 20 urtekoa. Nola esplikatu aitona dela 20 urtekoa. Ez dut uste izan denin ere lani puntuatuena, eta goia gehien jo dudana, baina bai kontziente nintzen ez neukala oso bide erresa, eta gainera mainontzikoa zen, eta orduan gaiak uzten ninduen egoeratik nere burua ateratzen arrazoietan amari zuzenean kontra egin gabe, uste dute aldapa handia ikusi dudala, eta hortzak desente estutu eta gustoren hor gelditu naiz, bukatu eta ez saio honena egin dudalako, baina bai neukan bidean alegin handia egin beharra neukalako, eta horrek bete nau behar bada gehien.